Ongitorri berriro, hirugarren blokeari emango diogu orain hasiera. Momentu batez pentsatu dugu dena ondo irtengo zitzaigula eta zorionez ez dela izan. Arazoren bat izan dugu eta horrek ekarri dugu azkenengo saio beranduago hasi behar izatea eta laburtxoago egin behar izatea. Zoritxarrez horrek lan gehiago emango die oraingo hiru hizlariei sintetizatu egin beharko dutelako haien esperientzia eta gaiari buruz esateko daukatena. Ongitorri hiruroei, eneri Arzayuz zara, ez da? Bai. Ekipagoa da eta Eñako Gurrutxaga ditugu gaur gurekin, eta haietaz gain, errepresentatzen dituzte hiru proiektu, hiru modu, artxiboaren inguruan egin daitekeena ulertzeko, ezta? Eneritzekin dator gaur argia, eta argia multimedia, ekik ekarriko digu kanaldude, eta Iñako gaur zu EITB nahieran izango zara. Beraz, ordubeteko tartetxo bat daukagu gordetzeari buruz hitz egiteko. Zer gorde, nola gorde, nork gorde. Lehenengo galdera egin diedana eta proposamen bezala luzatzen dizuedana zuek nahi duzuen doinu eta neurrian kantatzeko, zuen proiektuen berri ematea litzateke. Eta agian urrenkera proposatze aldera egin dezakegu Eneritz argiarekin hasi, eki kanalduderekin jarraitu eta Iñako EITB nahierekin eman lehenengo rondari amaiera. Plaza zuena da. Osondo, hasiko naiz. Lehenengo eta behin eskerrik asko gonbidapenagatik, inguru hontan parte hartzeko eta, ni izan naiz gaurko arazo teknikoen arduraduna, así que barkamena, zentzu horretan minutuak nire erruz galdu ditugulako. Hori, Eneritz naiz, eta ni argiaren izenean, argian egiten duguna kontatzeran dator, baina nahi dut esan nik argian 2 urte eskas daramatzat, beraz ez dut ezagutzen oso ondo argiak multimediarekin edo ikusentzunezko artxiboarekin egin duen lan guztia. Pixka saiatuko naiz, dakidanetik, ikusi dudanetik eta kontatu didatenetik hitz egiten. Eta, pixka gure proiektua, multimedia arloaren helburuak azaltzeko ez dugu lertzen multimedia arloa argiako proiektuaren osotasunetik kanpoko zerbait bezala, ez? Argia proiektuak baditu bere helburu batzuk eta horretarako baditugu tresna ezberdinak eta horietako bat da multimedia artxiboa o beste bat papereko aldizkaria, beste bat izan daiteke telegrama ibiltzeko dugun modua eta denen helburua da azkenean argiaren kazetaritza egiteko modua eta argiaren baloreak zabaltzea eta, enaiz sartuko argiaren baloreak esplikatzen aren, pixkat hori esan dudana, kazetaritza kritikoa, euskeraz egitea, Euskal Herriaren ikuspegi nazional bat ematea eta pixkat burujabetzak sinesten ditugun gauzak bultzatzea. Gero multimedia arloan sartzeak ematen diguna, bai dela bestela iritsiko ez ginateken leku batzuetara iristea, ez? Segun ze formatu erabiltzen dugun. Eta pixka bideo horretan argia orain dela 12 urte, hasi zen, 2008an, hasi zen multimedia arloa lantzen. Bideo fundatzailea, izan daiteken argiaren multimedia atalean izan zen Amets Arzayuzek Evo Moralesi Bolivian egin zion elkarrizketa. Pentsatzen dut askok ikusiko zenutela hori izan zen lehen inauguratu zuen argiaren multimedia atala, orain dela 12 urte, eta hor pixkat hasi zen lantzen, eta hor ikusi zen helburu nagusia zela euskerazko sorkuntzari ikusgarritasuna ematea, modu libre eta doako batean, ez? Euskaraz egiten zen dena, ia dena, dena ez, euskaraz egite utxagati, baina mintzat argiaren balore horiekin, edo, argiaren ikusentzuleen interesekoa izango zen hori guztia biltzea, eta ikustaraztea eta zabaltzea. Gero sartuko naiz asko horretan, ez dut uste gordetzea uste du gauza badela, eta zabaltzea beste bat.
Eta, bueno, pixkatu horretan, elkarrizketak, erreportajeak, gero beste hain periodistikoak ez diren beste arlo batzuetan, film laburrak, ez dakit, eske YouTubera igotzen dira film laburrak eta galdu egiten dira sarean, inork ez baditu biltzen, orduan pixkat euskaraz egiten zen guztia biltze horretan, gero dokumentalak baita ere, eta dokumentalen kasuan ez bakarrik sarean dauden dokumentalak, baizik hasi ziren zenbaiteko iztetxerekin, adibidez eguzki bideoakekin, harremanetan jarri, eta jaulako lotura zuzenak sortzen, ez? Beraiek ekoizten zituzten gauzak, argiaren artxiboan gorde, eta argiak zabaltzeko, eta gaur da atzo begiratu nuen, argian momentu honetan 232 dokumental daude euskeraz, denak, edo euskeraz azpititulatuta, eta bueno, esan daiteke euskeraz ni dakidala hainbeste dokumentaleko beste biltegirik nik behintzat ez dut ezagutzen. Eta, bueno, gero behin biltegia dokumentalak eta egiten dena biltzeaz gain, gero etorri zen sorkuntzara egindako salto edo jauzi hori, ez? Hor, lehenengoa uste dut hitzetik ultzera izan zela, Euskal Herriko Bertsolari Txapelketaren halako jarraipen bat egiten zuen asteroko telebista saio txiki bat, argian partekatzen zena, gero damutuko zaizute, gero beranduegi, agian ezagunena, edo, bueno, sona gehiena izan duena, pixkat humore kritikotik, eta pixkat gauza horiek ikusita euskera olako produktu, olako sorkuntzetan zegoela utxune bat, argiak bere txikitik altzuena bete, eta pixkat horrela joan gara osatzen, azkena antzeslanen atala izan da, sortu duguna multimedia atalean, eta hori, pixkar labur bilduz, gure txikian egin alduguna gure baliabidekin, sortu, bildu, eta hori, zabaltzen, ze garrantzia ematen dioguna benetan biltzeari baino, da gero hori zabaldu eta ikustarazteari, eta interakzio hori egoteari. Eta pixkat laburrean, hori da argiak egiten duena, egiten saiatzen ari garena. Bai, beraz, kanaldu deli begira. Ni sartu nintzen kanaldu den dola 3 urte, gutxi gora bera, ikusentzunezko teknikari bezala. Kanaldude kooperatiba baten moduan funtzionatzen du, eta betidanik beraz beste langileak bezala kanaldude barneko gogoetetan parte hartu dut. Eta azken bizpahiru urte hauetan gehien bat beraz gogoetan inplikatu naiz hori artxibo eta edapenaren inguruko gogoeta eta problematiketan. Kanaldude fitea aurkezteko, kanaldudeko aurreko dinamikak pizten dira 80 hamarkadan. Garai hortan sortzen ari da weba. Ordenagailu gutxi dago, smartphoneik ez dago, konexio abiadurak ez dute ezer ikusteko gaurkoarekin. Argazki bat bera telekargatzea zaila da. Eta beraz sortzen da mundu analogiko hortan, numerikoa garatzen ari den, eta bendik analogikoan lan egiten den. Beraz, bai grabaketa, bai edizelanak, bai edapena, bai artxibaketa. Dena analogikoan lantzen da. Banaketak edo edapena, edukien edapena egiten da edo zintak banatuz, UBH zintak banatuz, edo gabaldi publikoak antolatuz, edo izan behin hemen ingurutan ditugun antena edagailuak erabiliz, edo baimenak lortuz, erabiliz puntualki, antolatuz horako sesio batzuk aste bat, hilabete bat, izan dira horako ekintzak, beraz nun kanaldude iristen zen telebistetarat.
Eta beraz, momentu berean garatuz joan da informatika, internet, eta mundu, orain ezagutzen dugun mundu digitala hau, eta Grandudek hori bizi izan du, eta hori aldaketa hori egokitu da. Ez da izan Kanaldude sekula web, telebista proiektu bat bezala planteatua. Izan da gehiago kezka izan da bideogintza demokratizatzea, gaur denek badugu kamera bat sakeletan, garaian etzen hori ejaritatea, beraz bideogintza demokratizatzea eta tresna hori ematea egitaren eskutan, haien gogoetak laguntzeko tresna bat bezala. Hortik Nekofite webgunea, beraz Kanaldude bera sortzen da 2000 urtean, beraz dola hogei urte, eta Nekofite ikusten da webgune baten hasieran erabili ditugu, garaian pizten ari ziren Dailymotion da YouTubeen plataforma ekibalente bat frantsesa, Vimeo ere erabili izan da garai batean, eta momentu batean eginda erabakia behar nola gure webgune propioa eta gure edapen sistema propioa. Eta beraz geratu da webgunea. Sartu gira osoki VOD, Video on Demand, nahi eran orain deitzen duguna zer logika hortan. Beraz, telebistaren konzeptua bada, baina garaiko telebistari edatzeko moldearekin ez du ezer ikustekorik zen. Telebista garaian da gari bat, etengabeko programazio bat, bizten duzu eta japatzen duzu, momentuetan hor dagona. Nahi eran logikarekin da beste zerbait da, ikusleak optatzen du, zer nahi duen ikusi noiz. Eta gu hortan sartzen gira bete-betean, baina beti telebistaren eredu edo konzeptu batekin. Beraz, eman dugu martxan, dola 2 urte eman dugu martxan, hori garatu arau, nahi edan sail guzi hori garatu arau, beti baginu beraz telebistaren gogoeta, eta gaurko eredua denez telebistarena programazioarena eta etengabeko jari horrena, guk ere hori martxan eman dugu, orain dola 2 urte, eta orain badugu emisio bat, 24 ordukoa, aste osoan, da bilena bueltaka. Beraz, gero, hortan ditugu gogoeta etengabea dugu hortan, zer da telebista bat, nola zer edatzen dugu nola, zendako, zer artxibatzen dugu, biztan da, zer uzten dugu ikusgai Kanalduden, gaur Kanaldude webgunea da artxibo erraldoi bat, zeren hori urteetan ekoiztu den kasik guzia hor dago libreki ikusgai, eta baita ere gogoeta hainitz, hori horren inguruko nola valorizatu, nola orkesten, nola sailkatzen diren artxibo guzi horiek. Hor badugu oraindik lan asko egiteko bai internoan eduki horiek nola artxibatu eta baita ere publikoari begira, beraz webgunean nola azaltzen diren artxibo horiek, nola sailkatzen diren. Hortan gira, labur biltzeko. Kaixo, eguardian nire txanda ba. Ni EITB-tik nator, ni berez telebistako produkziotik nator, anazin nintzen lanean, eta gero eduki aldetik ETB3-ren, ETB3 2008an ETB3 modelo berria sortu zenien parte hartu nun. Eta handik abiatuta ikusi genuen, pixkat, ordura arte, pixkat ekik esan duen bezala, EITB-ek sortzen zintuen edukiak saretzeko genduen aukera edo erabiltzen den aukera, beraie bezala Dailymotion hasieran, YouTube sortu arte, gero YouTubeen, baina momentu baten
kontutan harturik guretzako, edo behintzat niretzako oso importanta dena EITB publikoa dela, niretzako zerbitzu publiko kutsu hori oso garrantzitsua da nire eginkizunean. Proposatu gendun gure plataforma propioa sortzea. Ez eukitzea gure altxor guztiak YouTubeen edo Dailymotionen eskutan. Orduan, 2011an, labur bilduz prozesua, 2011an sortu gendun EITB nahieran, zerbitzua. Hor asmoa zen, hasteko garai hartan emisioan zegoen parrillo osoa eskuragarri jarri, noski, baina bai horrek nolabait abiatu zuen beste prozesu bat guretzako zerbitzu publiko ginen einean are eta garrantzitsuagoa. Zantzan, 25, 30 historiako urteko historian sortutako eduki guztiak pixkanaka altzen neurrian eta genuen baliabidekin kontutan hartuz, digitalizatzen joan eduki guztiek edo behintzat garrantzitsuena eta horretan gabiltza. 2011an sortu ginen hori, sortu gendun hori, esan bezala. Urte hauetan ibiligera beste garapenetan eta pentsatzen, egia da urte batzutan arreta edo kariño gehiago eskaini ahal izan diogula, baina bai badia 3 urte asmoa gendula buelta bat ematea, pixkat batez ere erakusteko modua eta erabiltzeko modua ikusi gendun hasiera ilusionagarria izan zela, baina gero gizartean eta erabiltzaileen artean ikusten gendun igual gauzak bilatzeko zaila ziela, erabiltzaileen aldetik azetze maila etzan guk nahi gendun baina ona. Bueno, bueltak ematen hasi ginen, eta hasi ginen, abiatu gendun beste prozesu bat berrizteko. Baina hori martxan jarri gendunean, konturatu ginen, ezer baino lehen prozeso bilatzaile berri bat behar gendula. Bilatzailearen garrantzia itzela sala konturatu ginen. Eta aparkatu gendun. Pentsatzen gendun aldi berean egitea, baina azkenean erabaki gendun frontend edo hori. Erabiltzaileek ikusten zuen hori gerorako utzi eta zentratu bilatzailearen garapena hortan. Horretarako Eluiar izan gendun bide lagun, denbora desente eskaini diogu. Azkenean bilatzaile bat 2 hizkuntzetan bilatuko duena, hori etzegoen eta zerotik sortu behar zen. Guretzako oso importantea zen. Euskarari nolabait ikusgarritasuna emateko, bestela Googleen eta olako bilatzaileetan gertatzen den bezala akabo gendun. Orduan, esan bezala denbora desente dedikatu genion, eta azkenean, dela urte bete ez dakitzen bat, olako zerbait, ja garatuta dago eta ja jarri genien beste horrekin. Horrek suposatzen du, hortik aurrera, Nahiranen unibertsoa berriztuko duela, lehenengo ja, hilabete hontan edo hurrengo hilabetean edo baina ja app berri bat ateako da, ITB-koa, Nahiranekoa. Orain dagoena ITB-koa oso zarra dago eta 2 app-etan bihurtuko da, bat albizteena eta bestea Nahiranekoa. Eta hortik aurrera, unibertso guztia. Nahiraneko edukien presentzia webean, baina baita ere beste plataforma batzutan, telebistan, smarttegietan eta set-top boxetan, eta leku guztia. Komentatuko dugu hemendik aurrean nahi badezue. Bai, oso ondo, eskerrik asko lehenengo ronda honengaitik. Hasi baino niago, nik onartu behar dion nire buruari, ez dira lastirik emango, zuei egingo nizkizueken galdera guztiak egiteko, eta, asumitu egin behar den, gainera garai digital hauetan asumitu behar dugun zerbait da.
nik uste dut, 3 plataformei gertatzen zaiela, gizaki batek ikusi dezakena, baina askoz eduki gehiago daukazuela jada, ezta? Eta, bueno, nik uste oso basaldi honekin antzeko zerbait gertatuko zaigula. Igual, baloiari ostikada bat emate aldera, galdetuko nizueke, eta hitz egin mesedez libre zuen artean, nolako biltegia behar duen Euskaldunak, nolako biltegia behar dugun Euskaldunok ikus-entzunezkoentzat. Eta zentzu honetan, ea eredu diferenteak, eredu ezberdinak existitu daitezkeen edo existitu beharko lirateken aldi berean, ezta? Okurritzen zaizkit adibidez, biltegi publikoak, biltegi komunitarioak, biltegi pribatuak, inkluso biltegi piratak, ez? Edo alegalak edo ilegalak, ezta? Eta horrekin lotuta, zuen ustez zer garrantzia du eta izango du aurrera begira ikus-entzunezkoen biltegiak euskararentzat, ezta? Badakite gai abstrakto samarra bota dizu dela, baina bueno, heldu nahi duzuen bezala. Ez bezala. Ez, ni pixkat eneritzek komentatu duren. Gauza bada, eta niretzako oso garrantzitsua da, batez ere berriro diot, publikoaren heinean, biltegiaren kontzeptua, noski baiet. Baina biltegi bat ez du zertarako balio, zabaltzen ez bada. Hori eneritzekin erabat, ados nator, ez? Gure asmoa da, hori, orain arte ekoiztu den eduki guzti hori nola ailegarazi erabiltzaileari. Eta ez bakarrik, eta hori zan ITB nahieran sortu zenean guretzako oso garrantzitsua, ez bakarrik kontsumitzeko, baizik eta erabiltzeko, berrerabiltzeko eta beste onura bat ateatzeko edukio. Bai, ni lehen esan detenai tiraka, ez? Osea, guk argiaren kasuan biltegi komunitario bat ditzake gure, ez? Euskal komunitatearen edukia nolabait biltzen dituena, baina apustua dudari gabe, biltegi komunitario eta publikoen aldekoa ditzake, ze hor ikusten ditugu bi atal daudela, ez? Batetik gure ekimen pribatu txikitik egiten dugun biltegia egin genezakena, hori, argiak esan behar, lizentzia libreen aldeko apustua egiten duela, eta guk biltzen dugun dena, libre jartzen dugu nahi duenak ikusi dezan, hori legoke alde batetik, baina beste alde batetik publikoki ze apustu egiten den alako biltegi duin, txukun eta ikusgarri bat sortzeko, ez? Eta horri helduta, bai, biltegia egin daiteke, baina ez da dela izan sarean galduko den museo bat hor dagoena eta inok ezin duena, ez? Iritsi ere egin, baizik, sustatu dezagun biltegi hori sortu dugula, biltegi hori hor dagoela, hor ze eduki dauden, eta jendeari esanaz ikusteko, eta hor ikusten duguna da, publikoki ez dela egiten, da egin behar dela apustu bat, behar delako hori apustu egitea, baliabidea jartzea, eta horrako biltegi publiko bat sortzeko interesak egon behar duela, eta aldi berean biltegi hori osatzeko edukiak euskara sortzen segitzeko ere apustua egin behar dela bi aldetatik dagoena sustatzeko, baina berriak sortzeko, ze benetan guk uste dugu ez dela egiten apustu hori publikoki olako euskerazko ikusentzunezkoen sorkuntza gehiago egon daitezen. Bai, gure aldetik, ni pertsonalki asko maite dut hitzaldi hauen izenburua, tresnak sortzen ditugu eta tresnak sortzen gaituzte. Eta kanaldu den hartzen dugun norabidea guztiz kontzientzia horretan da. Esan nahi dut nahi ditu, garatu eta behar ditugu, nire ustez, garatu gure tresna propioak. Alde batetik jabe gure edukien jabe eta arduradun izan behar dugulako, eta bestalde oso importantea baita ere bai, jakintza digital hori edo teknologikoa sustatzea, garatzea, gure artean, eta tresna horien jabe izatea. Beraz, egiten dugun
autuak zentzu urtera doaz, esan nahi du ardezen bat tresna libreekin edo open source tresnekin lan egiten dugu. Ardezen bat bertako enpresekin eta jende horbileekin. Eta ardezen guti enpresa internazional, erraldoi eta monopolizatzaile horiekin. Eta beraz, hor aipatzen dituguna dira bi gai, nire ustez, bada alde batetik artxiboa aipatzen dugularik, bada artxiboa publikoa, do biltegia, do webgunea, beraz zer erakusten dugun publikoari eta nola, eta gero bestalde bada problematika artxibo internoa, nun eta nola gordetzen dugun, ekoizten dugun edukia. Eta biei begira hori guk egiten dugun autoak olakoak dira. Guk nahi dugu sortu gure tresnak, nahi dugu izan gure tresnen jabe, eta nahi dugu izan gure artxiboen jabe. Hortik sortzen da webgunea, eta hortik dira egiten autoak, ez dugu erabiliko Dailymotion, ez dugu erabiliko YouTube, edo beste sare sozial bat oinahi bezala, bai erabiliko ditugu komunikaziorako eta abar, baina edapen oinahia behar da izan gurea eta gure eskutan izan behar dugu osoki. Eta berdin beraz barneko artxibategia rentzat, hori garatu dugu azken bi urte hauetan bakarrik, orain arte ibili kiskun-kaskun, diskoak hemen, bat bestea hor, altzen moduan, orain ari gira garatzen sistema zentralizatuak eta datu baseak eta abar, baina hor ere egiten diren autoak dira, beraz logiziala libreak, bertako teknikariekin landuak. Gure artxibategia adibidez da egoaldeko hainbat lekuko telebistek erabiltzen duten berdina da, kamek garatutakoa, oiartzungo enpresak garatutakoa. Eta hori da gure hortan oinahitzen da gure biltegi nagusia. Eta esparru guzietan gu joera dugu hoja, adibidez atera piskat gaitiko guntzena, baina luzaz lan egin dugu Googleekin email zerbitzuak eta dokumentuak partekatuak historio Googleekin lan egin dugu, emerkitan atera gira eta hautatu dugu beste sistema bat dena librea eta gure zerbidero bat perpetua dena. Internet konexioak ere eskaitzen gira bertako enpresekin lantzen, eta horrein baitugu zerbitzariak eskolegitik kanpo direna, adibidez zuzenezkoak edatzeko eta dira zerbitzu pribatu frantses handi batzuei erosten ditugun zerbitzuak dira, baina ari dira garatzen ere lokalki ari dira garatzen proposamenak, baita ipajandean ere bai, beraz ondoko urratxak izango ditugu ere, zerbitzari guzi horiek ekartzea, onat ekartzea eta lan egitea bertakoekin, eta gure ardura osoak hartuz hori gai horiei begira. Nire ustez ez da nola nahiko autua, oso ondo irutzen zaiteki zuek hartutako bidea. Gainera, gure kasuan adibidez, garai baten telebista autonomikoak, telebista publikoek, bereien nahieraneko zerbitzua ematea planteatu zutenean batzuk, eta hor dago kasu Kanal Sur, Andaluziago telebista, Kanal Surrekoek erabaki zuten bere garaian, bere nahieraneko eskaintza guztia YouTubeen jartzi. Etzako izugarrizko akatsa da. Diru pilo bat ematen die, argi da, diru iturria da, baina ez zuk diosuna. Ez dakate eduki horren kontrola, eduki horren ardura. Ez dakit, nire ustez akatsa da intzela izan zen. Gero horrek badu gostu bat badu, zeren baduzula YouTube bezalako plataforma bat baduzu atera bide bat oso ondo ibiltzen dena eta ujirik dagona, baina bizten da eduki hori ez da gehiago zure esku eta edapen sistema ez da zure esku eta ikusten da zer egiten duen YouTubeek azken urte hauetan publizitateari begira eta nola txertatzen duen beharturik publizitatea edukietan, beraz. Argiki ez da gu horregatik
berritu gure tresnak garatuta bai, berri erabili YouTube, sare sozialak, eta izte da, oinahia izan behar da, edapen oinahia izan behar da, osoki gure eskua txiki behar du. Argiaren kasuan bai, barkatu, Bai. Ez, argiaren kasuan kontu horrekin bai YouTuberen eta antzeko sare sozialen aldeko apustua edo hor jartzearena eta jabetzaren nolabaiteko kontrola izatearena bai, baina bai apustu egiten dugula jabetza horretan itxutu gabe lizentzia libreen kontuan, ez? Lehen aipatu dudan zea komunitario horretan, edabide batek edo batek ekoizten duena beste edabidek ere konpartitzearen kontu horretan, eta gu bai guk sortzen ditugun edukidenak gure biltegian jartzeaz gain, besteenak hartzen ditugu, zabalpenari ematen diogulako azken finean garrantzia. Galderan aipatzen zuen, bereziki euskarazko sorkuntzari buruzari garenean, nik uste dut edapenari mamertzaiola benetan garrantzia, eta zein beste nik sortzen dudana, nik nire biltegian jartzeari, eta kasu horretan aipatu nahi nuen, justu euskarazko edabideen ia denek dituztela lizentzia libreak, hori beste leku askotan ez da gertatzen, horrek ematen digula pixkat aukera, sortzen diren eduki horiei bestelako zabalpena emateko, eta argiati benetan ari garela saiatzen apustua horre egiten. Gero YouTuberena eta sareen kontua gure tresnak behar ditugula inongo zalantzarik ez, baina geure komunitate hori indartzeko beharra ikusten dugu lizentzia librei eta pixkat modu horiei helduta. Ez da inbeste jabetza, edukien jabetzaengatik, nire kasuan, gure kasuan mintzat, iruditzen zaigu YouTubeen eta holako plataformetan jarriezkeo gure edukia, ez da inbeste hori jabetza kontua, da ardura kontua. Edukioekin puntu horretatik aurrera ez dakigu zer gertatuko den. Zer gertatuko den, eta erabat ados nago zurekin edapen behar dutela, edukioek. Baina oinarria izan behar du, nik uste ekikese esaten zuen bezala, oinarria izan behar du gure plataforma. Gero erabili YouTube eta dana alden guztia edatzeko. Eta pixkat hildo horretatik, gu 2011an EITB nahi hartu genunean, eta aurkeztu gendun gainea Tokikomeko beste telebista lokal batzukin eta beste bide lagun batzukin, hor proposatu gendun, 2011an proposatu gendun, halako argi dago ez dakala inolako zentzurik gure artean leian ibiltzea euskarazko edukiekin, proposatu gendun halako eremu amankomun bat. Bere garaian, Inglaterran, BBC-ek planteatu zuen antzeko kontzeptu bat, ez? Halako esparru publiko zabal bat, nun euskarazko sorkuntza guztia izango, ez berdin da nok ekoizten zuen, euskarazko sorkuntza izango zuen plataforma bat, bai biltzeko eta bai batez ere edatzeko, eta dana batzea. Orduan, arazoak horre egon ziren arazo batzuk, eta de hecho BBC-ek ere izan zuen, lizentzia kontuekin, ze gauza bada lizentzia libretan jartzea, eta hori oso idea ona da, eta erabat ados nago, baina guk adibidez nik EITB-en ezin dut, naiz eta nire borondatea izan, eta horren aldeko izan erabat, nik ezin dut eduki bat libre jarri, deskargatzeko jarri, ze hor egile eskubide asko daude mai gainean. Nik kudeatu ezin ditudanak, libreki behintzat, beharko nukek izugarrizko hor, bere garaian BBC-ek sortu zuen halako lizentzia berezi bat, 3 urte edo iraun zuena, baina azkenean aurre egin ez zuena. Baina nik uste, bai dala lan egiteko eremu oso, nik orain bertan, nik proposatuko nuke. Zergatik ez gara biltzen eta egiten dugun euskal sorkuntzaren plataforma bat.
hitz egin dezagun, zergatik ez gara kapazak hori egiteko. Eta hortik abiatuta, edatu dezagun eduki horiek mundu osora, noski baietz, eta bide eta tresna guztiek erabilita. Baina egin dezagun plataforma. Bai, guztiz ados. Eske hor kasua da euskeraren kasuan ez ikustea benetan, etxai arerioa onizkerak zenekin ari garen lehiatzen, eta ez garari elkarren artean lehiatzen ari gara jendearen gehiengoak edukiak ikusten dituela, gazteleraz, frantsesez, ingelesez, ez gara inbeste, ez dakit, lenguan gai hauetaz hitz egiten, lankide batek esanten zidan, guk ezin dugu lujo hori permititu copyrightak eta ez da lujo badelako, baina ezin dugu ez gaude batu eta pixkat, eta gero hori lehen aipatu dudana, gehiago sortzearen beharra baita euskaraz ez, hori ere artxiboaren gaiari ez zaio hainbeste lotzen, baina bai apustuan ere ustez horrere egon behar duela. Nik uste dut, hasteko nik ikuspuntutik gure ofizioaren bihotza da eskualgintza. Orduan, horrek batzen gaitu, eta horretan atxemaiten dira elkarlanerako bideak, eta horretan ikuspegi horretatik ere aldira gainditu bat eta besteak izan ditzakigun kompleksuak edo ustezko lehiak edo kontu horiek kontzientzia hori hartu ezkero eta hori emanik erdigunean eskualgintzarena hortik badira bide batzuk jokatzeko. Horre, aipatu duzu oso kuestio klabe bat, ezta? Eta da, ez dakit nork esan duen, eneretzek uste dut ez, baina biltegia, biltzea oso importantea dela, baina, klaro, azkenean agertu da ez, baina eta berriro, zabaltzea dela klabea, erabiltzea dela klabea. Eta, klaro, zuk azkenean gordetzen baldin baduzu zerbait oso ondo, baina ahazten bazaizu non dagoen gordeta, galdu egin duzu, ezta? Eta hor igual, beste lerro bat galdetu nahi nizuena, eta zuek heldu nahi duzuen lekutik da kontsumoarena, ezta? Nola ari gara gaur egun kontsumitzen, edo nola ez gara ari gaur egun kontsumitzen ikusentzunezkoak? Eta hor kokatu euskarazkoak ere bai, ezta? Gauza batzuk aipatu dituzue, nola aldatu den teknologia, baina kontsumoa ere aldatu da. Horren inguruan nola ikusten duzu eta nola kokatzen duzu biltegi, artxibo, plataforma horren kuestioa? Azteko datuak esaten dute, ez dugula euskeraz kontsumitzen. Hori azteko, eta pixkate Landerrek aurreko aurkezpenean ere esan du. Gure kontsumitzeko era, nolabait plataforma edo video on demand edo plataforma horiekin, horre euskerak ez dauka presentzia eta orduan euskeraz ez ditugu kontsumitzen. Hori azteko. Eta gero, hori, eskaintza gero eta zabalagoa da, eta hor gure burua ondo kokatzeko nik uste estrategia bat, estrategia oso garbia eta estrategia publika bat etorri behar du. Bestela, jai dauke guztiot. Bai, nik uste nola kontsumitzen dugu, geroz eta difusoagoa dena, baina egia da, lehen aipatu da, eta telebista tradizionala igual bai ari dela, baina diluitzen, ez? Esa, telebistak segitzen, eretzat behintzat, telebistak segitzen du izaten markatzen duena zer ikusten dugu, baina plataformen bidez, streaming kontu guztionen bidez, da gero YouTube dago, eta hori dena dago, baina bai, telebistan markatzen dela zer kontsumitzen dugun, ze iritzi publiko dugun, zer dena ez, eta nik uste kontsumo ohituretan ez dakite hau pertsonalki, baina iruditzen zait hor trampa dagoela, ze askotan botatzen zaiola karga dena kontsumitzaileari ez berak libreki aukeratuko balu bezala, eta nik uste kontsumitzen dela neurri batean, lehen komentatzen genuena, ematen dena o eskaintzen dena, ozuk irisgarri jartzen duzuna, orduan, Inakok esan duen apustu politiko edo publiko hori ere izan behar luke zer nahi dugu jendeak kontsumitzea, zer nahi dugu jarri jendearen esku, zer nahi dugu jarri
biltegian, eta zer nahi diogu gogorarazi jendeari gure biltegian badagoela, ez? Ez dakit, argiaren biltegian dago Euskal Herriko armagintzari buruzko gerra hemen hasten da dokumentala, baina hori gogorarazi behar dugu agian egintzela bere garaian, eta badagoela, eta ikusgai dagoela. Kasu horretan, konfinamentua hasi zenean, argian, bai, zabaldu, gogoratu, argian multimedia kanala, 200 dokumental baino gehiago, eta izugarri igo zen multimedia atalaren erabiltzaile kopurua. Gogorarazi genuelako, zegoela, eta, ero konfinamentuko baldintzak ere bai, baina esanguratsua da. Nik akotxarten arazo dut kontsumo hitz horrekina, auto batek gasolina konsumitzen dut, eta behar ezkodolako augeratzeko, eta nik janaria konsumitzen dut, zeren besenaz hilko naiz. Kulturaren arloan bitxe egiten zaik, ez dut atera biderik proposatzeko hola segitan me uste dut, hor badela gako bat, terminologia horretan bada arazo bat eta bide txakan emaiten gaituna. Da sentimendua ez dakita hola segitan horren gara inguruan gogo eta luze bat geratzena. Arazo edo errealitatea, gure errealitatea da hori, ni umen intzanean, etxean baginen telebista txuita beltzazkoa zena horrein eta bazauden bikate. Zen bata edo bestea. Gaur, YouTubek dio, adibidez, ordura, egunero 600.000 ordu eduki sartzen dituela erabiltzaileak bere plataformaan. Oso zaila zait irudikatzea zinimplikatzen duen logistika eta infrastruktura mailan, zen jaldoia da. Adierazten duen alare gaudela, eduki proposamenekin gaudela guztiz gainditua. Eta gu itxaso horren erdian nola valorizatu gurea, egia da, bada gogoeta eramateko bai. Nik uste batzea dela, hori estrategia komun bat izatea bintzat. Nik dana batera itea, baina estrategia komun bat. Nik uste erabaki politiko edo sozial edo, dana alakoa, baina adibidez Euskara Netflixen edo HBO-n edo egon beharko lukela. Eta horrek ze suposatzen du eta zer egin behar da hori lortzeko. Edo euskera YouTubeen egon behar du, noski baiet. Eta leku guztietan, eman behar dugu euskarazko edukiak jendea eta eduki horiek ikusiko luke jendea dagoen lekura. Gero eta zailagoa da jendea gureganak erakartzea, hori ere oso argi da. Orduan, nola egin hori? Esate izan, niretzako nik argi dauket, igual gure papera izan beharko litzak ez dakit, EITB-koa behintzat hegoaldean, telebista hegoaldean, edo elkarte autonomoan erakunde publikoa dalako eta baliabide gehien dagoelako, eta hori nolabait lideratu beharko luke eta orain arte ez du egin, eta igual gure akatsa izan da. Baina nik uste bai sortu beharko gendukela edo kapazak izan behar ginela zenbait ekimenekin egin duen bezala, eta kanalduekin adibidez askotan koinzitu du korrikak egiten, edo Durangoko azokan, edo badaude ekimen batzuk, era normalian, era naturalean, elkarlanean egiten ditugunak, eta izugarrizko emaitzak dituztenak, hori ere alor honetara ekartzea, eta sortzea benetan euskal sorkuntza, euskarazko sorkuntza erakutsiko duen plataforma bat eratzea. Nik ere uste dut hori gure ardura dela lortzea, elkarlana lortzea, mutualizazioak, partekatzeak, zenen bezala ez ditugu gure buruetan ez gira augeratuko. Iparraldean ere gogo eta berdin alditugu eskola edabideetan,
hor bada azken urte hauetan, gogoeta bat martxan dagona, biltzeko, elkarlana gogoetatu, sustatu eta garatzeko, iparraldeko eskalera bidea berdinen artean, beraz, hori jatiak, idatzizkoak, kanaldude, eta bai, gu baditugu ere aukerak, bai, elkarlanak eramateko egoaldeko telebista batzuekin, eta bai, nizameina, eta berekin ere bai, asko, esperientzia horiek asko interesatzen zaizkigu, beti aberasgarriak dira, eta entzinoen aritik Iñako, ez dakit, eta beren ardura den, edo ez dakit, nina izan hortan badutan zerbait esatekorik, baina bai, ETBek badu gaitasuna esperientzia oso handia garatua ikusten entzunezkoan, telebista baten garaperan, eta ondoan badira beste hainbat proiektu, baina intentzio berdina dituztenak amankomunean ere bai, eta ari direnak haien alde, haien bidea johatzen, eta egia da batzutan ETB-ren gandik espero izango genukela, urbiltzeko aukera batzuk, edo adibide biziki sinpleetan, esaten nuena artxibategia, gu pasatu dugu urteak eta urteak pasatu dugu bilatzen sistema bat nola artxibatu gure edukiak eta kasik asmatu beharrean ginen, zeren eta ibirigira ikusentzunezko foruetan, Europan gaindi, internazionaletan, eta gure edukiak zaizkigun atera bideak atseman gabe eta konturatu arte, bazola 10 urte, goiena Amerika xaloa eta beste hainbatek bazutela artxibategi bikain bat eskupean eta uste gabean agapatu dugu hori, zeren eta ez da beraz hor ez da bakikete beren kontra, baina ez da gune bat nun telebista ezberdinek aldituzte partekatu haien gogoetak, haien aurkikuntzak, atxeman dituzen atera bideak, pistak, eta rigira piskat bakoitzak gure alde, eta hor berriz ere eskualgintzan kokatzen bagira eta gure helburuei begira ikusi etorkizunean batzuk, pentsatzen dut, ikusi hau historia begiratzen badute, hor ikusten nire ustez eta asolagabekeri zerbait ikusten alda, zeren gure aurrek etorkizuna hau historia hau begiratzen badute, baina zer ditu dira, bakoitzak haien aldean zein da galtzea, ez? Eta ez dira gai izan batzeko dongerrekin lan egiteko, eta hor bada, hor behar dugu atxeman bideak, nik ezakit nola, ez dut gau jatera biderik proposatzeko, baina bada lantzeko. Eta gu iparraldean, esan bezala, hainbat edabide bide hortan gira, saiatzen gira ere bai egoaldeko edabideekin lan egiten, kezka hori badugu ere bai muga gainditzeko. Nahikeri hori nahi dugu ere bai, ez dugu gure muga hortan gelditu nahi, eta ea, zer asmatzen dugu gero bana. Parte hartzaile batek, orain diosunarekin lotuta galdetzen digu oraintxe bertan. Euskal Artxibo Nazional bat balego, errazagoa litzateke euskarazko ikusentzunezkoak leku batean eskuragarri izatea? Artxibo Nazionalaren ideia zahar hori, ezta? Bezbenka itzultzen den ideia hori. Bai. Nik ez dakit hori den, seguraski behar bada, holako helburu potoloak markatzen ditugunean, agian berehala ez heltzea, eragiten duen insatisfakzio puntu hori nolabait atxekabe edo sortzen dago, ez? Eta nik uste, bai, seguraski bai hori izango litzakela, ez dakit, baina nik uste, egin behar dugula, planteatzen ari garen, edo behintzat ni planteatzen ari naizen elkarlana, ez da halako helburu inalkanzable bat, ez da benetan egingarria den gauza bat, eta nik uste hobeto dela holakotan zentratzia, bueno,
Euskal, hori jarri behar dira ados, ez dakit, Eusko Jaurlaritza, Nafarroko gobernu ez dakit. Igual agente, gure kontrolatik kanpo dagoen agente gehi asko. Ez, baina, plataforma sortzea, eta lehen esaten nuenean, EITB-ren ardura edo EITB-ren lidergoa, nuen esaten, nire desde luego, ez naz horren aldekoa, protagonismoaren bila, esaten nuen, benetan publikoa eta benetan tresna eta baliabide potenteak ditugulako, gure ardura dela, horregatik esaten nuen gure akatsa izan dela, gure nolabait ardura gehiago daukagula beste batzuek baino, hori aurrera eman ahal izateko. Alde horretatik esaten nuen, eta nik uste hori dela bultzatu behar dana, elkarlana eta modu eraginkorrean, eta oso garbi, edo ni bintzat oso argi daukat. Edo elkarlanean aritzen gara eta topatzen ditugu bide berriak, edo euskal sorkuntza, edo euskarazko bideogintza, edo oso zaila izango du edatzeko. Hemendik 10 urte barrura, ez dakit, nork ikusi ahal izango dituen edo eduki, euskarazko edukiak, ez dakit. Nik ez dut uste danik artxibo nazional bat sortzearen, bat eta bakarra izatearen kontua, ez? Nik uste, lehen komentatzen genuen bidetik dela benetan sortzen diren gauza horiei ikusgarritasuna ematearen apustua, eta lehen ari ziren Iñako eta Eki ETB-ren arduraren kontuan, ez dakit ETB-ren ardura edo zerena, baina kontua da niretzat gehiago, hori lehen esan dudana, botere publikoetatik apustua ez non egiten den diru publikoa zertan inbertitzen den, eta diru publikoak benetan euskerazko sorkuntza horri aterabidea, ikusgarritasuna emateko apustua egiten duen edo ez. Gero hortik hitz egingo genuke elkarlanez edo baina diru publikoarekin, botere publikoetatik apustu bat balego benetan horri ikusgarritasuna emateko, gainontzeko beste denon elkarlana, o besteok egiten dugun ekarpen txikia, o ditugun biltegi txikiak ere, beste modu batean mugituko ziren. Ikuste benetan dela interesa nun jartzen den, eta gero Iñakok esan duena ez hemendik 10 urtera zer gertatuko den dagoen horrekin, neuri ere sortzen dizkit zalantzak, eta ni segitzen dut nerean hemendik 10 urterako apustu egin behar dela euskeraz oraindik eta gauza gehiago sortzeko, eta hori ere, nik uste, esparru publikotik, botere publikoetatik etorri behar duen apustu bat izan behar dela, benetan sortu nahi duenak izan ditzan baldintzak probatzeko, esperimentatzeko, guk argian gure oso txikitik egiten dugu zerbait, baina benetan baliabide gehiago jarriz nik uste gogoa badagoela, jendea badagoela eta aldela egin. Galderan artxibategia ulertzen dut. Frantzian dagoen eredu jenaritik, ez da izan galdera, baina Frantzian badago ina, adibidez, artxiboen artxibategi nazional bat badago. Ez da hor edapen historiorik, bakrik da artxibategi bat, liburutegi bat den bezala, leku bat, nun bideo zaharrak edo behiak, bilduak diren, eta bat eta bestean eskutan jartzen aldira, baldintza bat zen arabera, eta leku bat, nun gorda gailu bat, nun babestua den eduki guzi hori eta behar den moduan referentziatua. Gero, hori mutualizazio logiketan, kristonaliteke balitz olako tresna bat eskolegian, generat mugaz gaindikoa, nazio mailakoa, nazioa bai bagira, estadu ez, beraz hor ikusi beharko liteke, nola muntatzen liteke nolako gauza bat, nahi du diru publikoan
oinahitzen da, lortzen dira batzen hiru egitura politikoan arteko proiektu bat lortzen da sustatzen, hiru egiturak Nafarroa, Euskadi eta Eskola Elkargoa iparraldean, edo den iniziatiba publiko edo pribatu bat, publikoa. Gero biziki interesgarria liteke olako leku bat ukaita, zeren berriz ere guk adibidez egin dugun autua artxiboei begira da lokala, artxiboak dira bidarriko egoitzan daude fisikoki. Horrek inbertsio beti bada, hortan inbertsio handi bada, naizta gurean, gure egituraren eskalakoa den, baina artxiboa da gauza biziki sensiblea, eta da zerbait eskatzen duena, eguneroko lana eta ardura eskatzen duen zerbait, gu amak langile egitea, eta egira buru belagi egunero lanen eskuinta ezker. Artxiboa bai badugu sistema bat, eta hor dago eta albezen ondo babestua, baina biak txea erretzen da, eta gur, handuzeko, 2 urteko artxiboak. Hori baino piskatu beto babestua daude, baina esateko dela gauza bat biziki sensiblea artxiboa eta ahala handiak eskatzen dituna zinez segurtatzeko biak 10 urteren buruan, 50 urteren buruan, hor eukiko ditugula horrein beraz, mutualizazio nahikeria edo asmo horietan, edo elkarlan asmo horietan, bai artxibategi nazional bat, izan liteke gauza bat oso ederrat, oso bere zentzuan, eta oso erabilgarria egunerokoan hainbat egitura ezberdinentzat, hori guztiak gu eta zeko liteke, eta nola erabiltzen eta ze baldintzetan, bada ideia polita. Banekin gertatuko zela, eta hala gertatu da, gozez eta egarriz altxatuko naiz mai honetatik, askoz gauza gehiago galdetu nahi nizkizuelako. Baina, denporari gabe gelditu naizenez, azkenengo galdera bat egin nahiko nizueke, hitz egin ditugun elementuen gainean, azkenengo ideia moduan biltzeko edo. Berandu gabiltza, goizegi da oraindik, non dituzue jarrita zuen anbizioak hitz egin ditugun gaien inguruan? Berandu, goiz, anbizioa. Berandu gabiltza. Berandu gabiltza, noski baiet. Eta hemen aipatu ditugun hainbat gai, eta Artxibo Nazionalena hori, bai, gordegailu bat da, baina nik uste batez ere edapena, zabalkundea helburua dugun hirurok, nik uste hirurok daukagula helburu hori, euskal sorkuntza nolabait edatzea mundu osora. Artxibok ematen duen, edo egiten duen ekarpena dokumentazioarena, niretzako ezinbestekoa da, eta hortaz ez dugu hitz egin. Gauza bada, gauzak sortzea eta edatzea alden neurrian eta alden tresna guztiak erabilita, baina beste edatze mota oso garrantzitsua da dokumentazioa. Guk kapasa baldin bagea sortzen dugun guztia fragmentatzeko eta ahalik eta fragmento txikiena ondo dokumentatzeko, hori gerora edozein bilatzaileak eduki horretara heltzeko bideak errazten ari gara. Eta hori da, oso berandu gabiltzan adibidez, oso berandu. Daukagu eduki pilo bat, orduk eta ordu, baina dokumentazioa jalatzen da. Zuk jartzen badugu bilatzaile baten edozein gaia, kosta iten da, gai horren bitartez, edo bilaketa horren bitartez edukietara heltzea. Uste horretan berandu gabiltzala. Eta elkarlanean noski, galdu dugu urteak. Bai,
Bai, ez dakit askoz gehiago, osea, ados guztiz berandu gabiltzan kontu horrekin. Bai, nik uste gelditzean bakarra dela, segitzea, dakit, hori lehen esan dudana, ez, apustua egitea hor, segitzea esperimentatzen, euskeraz sortzen eta benetan euskerazko sorkuntza horren edapenari, osea, artxiboa ulertuta berriz errepikatuko dut ideia, baina edatze batean ulertuta eta konstiente izaten hori norekin ari garen lehiatzen da euskal komunitatea, komunitate txiki badela euskeraz sortzen dena ez garela erderetan sortzen denarekin lehiatzeko ez gaudela parean, orduan gurean elkar indartu eta hori elkarri kompetentzia egiten eta apustua egiten sortzeko, lehen dagoena zabaltzeko eta artxibo txukun, duin eta publikoak sortzeko eta osatzeko. Bakatu utxe egin dut, esabi egin galdera bestean. Bai, lasai egon, ez galdera zen berandu gabiltzan edo goizegi, eta nun daukasun zu jarrita momenturetan ambizioa, ez da? Ez da egiten iruditzen zaita garaian ongi datuak gaudela, ez garai hau da lasterketa etengabea, dena mugitzen ari da etengabe ereduak eta teknologiak eta gu kokatzen gira eta noiz hemen behar bada aukera pixka bat hartzen dugu eta gero behiro pixka beranta pixka bat eta besteekin betan korrika eta gogoetan ez zait iduritzen berandu ari girela, baina beti bai hori egunero asmatze behar hori bai badugula eta hori da gure eguneroko, gure gaurko modernitate egoera hori lukura direzatzen. Berandu zentzu horretan barkatu, nik berandu esan nahi nun, galtzen nahi gara, nire ustez, gure ikuspuntutik galtzen nahi gara, hori, helburu hori batez ere gure gaztek edukiak euskeraz ikusi eta entzuteko galtzen nahi gara. Gero eta gutxigo, eta gero eta gutxigo daukate beraien aizien, euskarazko sorkuntza gero eta luku gutxiago dauka, txikiago dauka. Eta hori, niretzako horregatik gabiltza berandu, edo errek zionatzen dugu, edo erabat galdu dugu. Horixe esan, horregatik zen ere. Eskerrik asko benetan, hiruroi, laburregia izan da. Gustatuko litzaidake honetaz hitz egiten jarraitzea, eta gogoratu nahi dizuet, Moodeleko ikastaroan foroak eta aukerak badaudela, plazer gutxa izan da, zuek entzutea, jarraituko dugu honetaz berbetan. Eta horren kamera aldatuko dut, eta gogoratzea parte hartzaileei, foroetan parte har dezakezuela, eduki guzti hauek igoko eta gordeko eta bilduko ditugula, modu ahalik eta txukunenean, eta ordu honetatik aurrera posible duzuela foroan ere valorazioa ematea. Inkesta ahalik eta informal eta errazena nahi izan dugu egin. Eta hori izan da lehenengo jardunaldiak eman diguna, eskerrik asko berriro hiru maikideei, lujozko amaiera hau emateagaitik, eta datorren urtera guztioi. Eskerrik asko.